Alarmak piztuta daude, Euskal Artzain txakurra galtzeko arriskuan dago, 350 gelditzen dira bakarrik. Leurtzan, Nafarroan, Euskal Artzain txakurraren adiskideak elkartu dira gaur, eta odola atera diete animaliei, DNA arrastoa, zehaztu nahi dute, arrazaren etorkizuna ziurtatzeko. Urrotzen Leurtzako urtegian, baso igelgorriaren babestokian, Euskal Artzain txakurrak. Igelen biziraupena ziurtatu den gisara, euren etorkizuna ere bermatzeko. Orduan, gaur hemen itxena egan analisi honekin, nahi dugu bidali Zaragozako unibertsitatera. Odola atera diete, behin-behinean osatu den kontsulta baten antzekoan. Estamos extrayendo sangre para hacer unas muestras de ADN, ¿vale? Para ver el tipo de consanguinidad que tienen entre ellos. Apenas gelditzen baitira 350 buru, eta gainera haien arteko urtetako hurbileko nahasketak odola txartu egin du. Guri ez zaigu okurritzen anaiarrebak alkarrekin seme-alabak aukitza edo lengusok euren artean edo ezkontzea. Sabemos si este viene de este viene del otro, igual junto hermanos, ¿cómo puedo hacer? Zakurren arbasoen berri jakin nahi da. Alegia, zuaitz genealogiko baten antzera, adarretatik zurtoinera eta gero sustraietara arrazaren odola nola garbitu asmatzeko. Genetikak aparteko garrantzia du desagertzear den espezie bat bereskuratzeko aleginetan, hartara bizirik diren Euskal Artzain txakurren odol mapa zehazki zein den jakin nahi dute etorkizunean nahasketarik ahalik eta urrunenak ziurtatzeko. Izan ere, oinazea du Euskal Artzain txakurrak hankan, baina bere adiskideen elkartetik uste dute garaiz gaudela euren etorkizunari ozka egiteko. Euskal Artzain txakurra beste eginkizun batuetara bideratzea da egin duten proposamenetako bat. Izan ere, uste dute kirol probetarako edo eta konpainerako arraza modura zaindu daitekela. Mendik eta argik artalde bat gidatzeko berezko sena dute. Euskal Artzain txakurrak dira eta Nereak hasi ditu Usurbilgo baserrian. Beti danik artzain txakurrak aukida etxean, ba, zehatik ez ditut kriatuko nik ere, eta pixka darrazai hola lagundu. Eta hola hasi nintzen. Juanek ere Euskal Artzainak azten ditu amezketan. 9 txakur ditu orain dauden bi bariedadeetakoak, Gorbeikoa eta Iletxua. Hemen ikusten duzu bi bariedadeak nola dauden, ezta? Iletxo galde batetio eta Gorbeiakoak gorrigoa dira, arpegian ile gutxigo daukate, ok ilea suabegoa dute, ok pixkat asperogoa, zakartxegoa dute. Bariedade biak galtzeko arriskuan daude. Gorbeakoa artzaien gainen da nola egon dan, ni uste finkatu gara golat, baina Iletxue ba, nola mezkla asko izan zan, ba, bere purifikazioa falta da. Gainera, gero eta artalde gutxiago daude, eta Eskoziatik border collie arrazako txakurrak ekarri dituzte. Esaten da arraza bat galera daola, 1000 ejemplaretik bera aiatzen danean. Une honetan, 350 bat Euskal Artzai zakurrek dituzte pedigri paperak aterata, baina oraindik zakur gehiago daude Euskal Herrian, horregaitik Euskal Artzai zakurren adiskideek animatu egin nahi dituzte baserritarrak eta beste jabeak euren txakurrak erregistratzera. Gure interesantiena da, jendeak artzai txakurra dakana edo uste duna artzai txakur bat puru badakana etxean, gurekin kontaktuan jartzia. Hau izatea! Txakurrak izakion lagunik onena dela esaera bat dator Euskal Artzainarekin. Etorkizunean ere jabearen ondo-ondoan egotea da helburua.